gaur gauze undabaso proiektu berrian lurgaiak martxan jarriko duena, berez proiektu oso handia da, oso importantea, 75 hektaria kudeatuko dituztelako, eta horrek esan nahi du ba, gure basoak berreskuratzeko lanean eragina handia egingo duela. BBK basoa, gure basoa 5 hektaria edukiko ditu, eta gaur hasiko gara hemen ekintzak politak egiten, familiaentzako ere bai, eta jarraituko dugu beste 5 ekintzekin aurten. 5 hektaria izango diren non baso berri bat egingo dan, eta bueno, nik uste dut jendea animatzen joango dela, eta espero dut hau ikustean, ba jendea animatzea.